Zuhaitz bihasteko jarduna, gaur mugatzen dala kampaina. Zatika luzi xamarra, bestatzutan astun xamarra, bestatzutan txispa pixka bat ere topatu dugu, zeitzula? Ez da, egin luzea, eh? Kontuan hartu, kaxo nagoetz? kontuan hartu, bueno, jendea oporretatik, oporra izan dituen abintzat. Agustua bukaeran bueltatu, eta ba, behatzi gometan kampaina hasi da. Kampaina aurreara ez da oso luze izan, guztel bukaeran deitu zitulako ituzkundea. Eta gara guztuan horren da, ba, Otegiren auzi hori ez. Eta hor bai, ba, EH Bildukoak, ba, horren buru belarri ibiri dira lehenkoan beraikin egon nintzen, eta nekatu xe zeuden. Haien tza luzea izan da, bestela, ez zitipitzen, jendearen entzat oso luzea egin denik kontu. Igual luzea baino gehiago da, badatu zela hauteskunde serie baten jarraipen bizala, kampaina, ez dakit, Espainiakoa bea, baina nik bai jendea somatu dira da, alako, ez dakit da, desafekzio da, alako, uf, berriro, kampaina, berriro hauteskundeak, egia da, hauek ea, eko hauteskundea diala, eta okatela zer ikusirik Espainiakoekin, prinsipioz, baina bada baita nahastu dala ura ere, hemen nola bai. Jendearen pentsaera hortan, ez? Gainera, ematen du Espainiakoetan ere indutela gako inpas edo parentesi bat iriki, hemengoetan zer gertatuko urrengo urrantxan emateko, ez? Orduan, jendean hori nabaitu dut. Bestela, alderdiak eta bai, era buru belarri sartuta, nola ikusi dituzueneko? Ez dik, igual, kampainan izegituz, ikusi epatetik, bueno, Espainiakoen aldean hemen beste maila bat egon da, beste errespetu bat, beste klase bat, horre alde hortatik diferentzia hori ikusi da, desberdina izan da, han Espainian antzerki utza asko. Eta gero bestetik, bueno, aurreko kampainetan duela da urte, EH Bildu goi-goian zegoen, eta ere hilabete batzuk denago ba, jarduera armatua utzi berria. Eta 2009-koetan ba, legez kanporatzea hor zegoen, eta eren jardunare bai, eta, bueno, Jaurlaritzara berriro iritsi nahia ere bai berriro EAJ Urkullu bueno, Urkullu lehentza autoagai zen, ez? 2009-an markatu, 2009-an ilegalizazioa eta PS eta PP-ren arteko eta duela la urte Urkullu iritsi nahia Jaurlaritzara hor bueno, egon ziren tentzio puntuak da orain, bueno, apalagoa bezala izan da eta, bueno, beste alderdiak, nik EAJ oso berazu ikusi dugu. Nik ere bai, eman ditu zen mezuak izan da, ez, egin dako lan bat, bai da, hau da, aurkezten duguna, eta, hola, segurola, bai, bueno, bai, ere, ba, haukate alako zera bat, ez, respaldo moduko bat egin duten jardunan inguruan datu ekonomikoak, ez dakiz, zer, holako, bai da, zein dugun, eta hau ikien jarretuko dugu, eta holako mezu segurola bat, ne? Urkullu bulengon, La Vanguardian ematzen elkarrizketan esan zuen 2008an EAJ barruan eztabaida estrategiko bat egin zutela eta ja errezkero zizirela lor sozialari garrantzia ematen enpleguari, gizagarapenari eta ordutik ba, gozo ditutela bide bat, ez? 2009an artean Ibarretxe zegoen lehendakari gai eta 2008an galdeketa legea baliogatu berria konstituzionala eta gai horiek egual ez ziren horremeste egon. Eta 2012an ba, Urkullu ba, berreskoratu nahia Jaurlaritza eta horrelako gaiek ez zuten presentzia handirik izan EAJ-an, baina, bueno, EBB-ek hartu zuen bide hori orain ugal mai gainera atera da. Eta enplegua izan da, behin, eta zuen nagusia eta gestioa, ez? Askotan aipatu duten zea bat kontzeptu bat baita. Eta emandako hitza bete dugu, eta horrelako kontzeptuen inguruan aritu dira. Bina eta sortzea ipatu dugu, baina artean Eskoziari gitzegoen, baina artean Kataluniari gitzegoen. Nik horatzen ez, 2009an, egin zutela ordu harteko diadako mobilizaziorik handiena, 80.000 laguneako izan zen. Eta, bueno, hori azken egur urteetan horre, da Kataluniak bat Eskoziakoa. Eta, ala ere, bueno, EBB bestio horri askolik heldu, eta bestea, nabarmena ari ateatzen, enpleguarena. Eta behagin arabera herritarren, 1.75%-en kezka nagusia enplegua da. EAN 1.12 ingurukoa da langabezia, horrekin dabiltza.
igual gai ez, pixkat aldatu zen, igual erabak eskubidearien inguruan, eta bai Katalonia Eskozia referentzia horiek gehiago baliatu dituna EH Bildu zen, ez? Bere kampainan ere aipatu behintzat egin ditu, edo hortik nolabait bide horri helduta ibili da, ez? Alde bakartasuna, alde bikotasuna... Bai, tentzi hori nolabaitu nahi eta estatu horrekin, ba, bueno, lehugun maialen gertu bizatzen gure elkarrizketan, gu hemen aurrez aurre daukaguna estatua da. Nafarrako aipatzen genion, Nafarrako eredua nola hautik eta EH Bildu aipatuta, baina han erregimena zuten aurrean, ez? Eta EAen aldiz, agian ez dute aurrean PNV-ren politika hori, UPN-en aldean desberdina delako, eta hemen ez, hemen EAen esaten zuen, ba, aurrez aurre daukaguna estatua da. Horren hori, estatuarekin tentzio hori, egia esan da, ba, horrelako momentutan lortu izan ditu Ezkerra Abertzale, Zibil eta Zabal horrek boto gehiena, eta hor nahi du ba, lortu tentzio puntuak, eta ematen du lortzen ari, la, Otegiren efektuak, bueno, bali dezake, da. Zentzu hortan, bueno, EJak badauka bere mezua, EH Bilduk ere utzi asko bastante garbi, igual bi urro horietan nolabain mugitu ezin da mugitu nahian ibili dana elkarrekin Podemos da, ez? Hautagai berri batekin, beti egotzi izan zari balako indefinizio bat, eta uste kanpainaren ostean ere, ez dakit nik nire iritzi pertsona da, indefinizio horrek jarraitzen dut. No? Ba, nik bi kontu batetik, zerrendakideak ikusten dituzu eta oso ezagunak diegienak, gehienak. Eta Nau Albare idazkari nagusi izan eta Madrilen diputatu eta ez dago zerrendatan ere aldotatik ez dakit asmatu duten eta gero Pili Zabalak bere kako txartean gaitik irten duenean galdu zela ikusi da hori batetik dena da bueno Elkarrekin Podemos Espainiako hauteskundeetan ikusi da eta oraingoan ahal dugu baina bueno ikusi da bueno ba pertsona konkretuak baino gehiago EAen Madril dela eta marka bat bezala idea bat Ezena Madrilen txikak berak adoaz ez zutelako lortu aldaketa hori Espainiako gobernuan, ez? Desaustasun eta hor sinesgarritasun bat galdu dute. Ikusi beharko da joan den ekainetik zenbat jetxiko den Elkarrekin Podemos. Eta hirugarren geratzeko eta enkizte ganbara umeten dizkiote, ba, boten erdia ba, galtzea da. Eta horren beste galdu bat ditu, ez uste den bat egotekotan, Elkarrekin Podemos eman dezakea. Hainbeste ez galduta. Yeah. Baina... Eta galera aipatu bezala, galera... Hau dixamarra aurre ikusten zaila, alderdi sozialistari. Ez dakit, kampaina... Nola ditu, nahiko oldarkorra irutu zait, bueno, bai euskararen gaian, bai Idoia Mendiak eman ditu mezu katastrofista horiek Elkarrekin Podemosen inguruan, oso arerio zuzena ikusita bezala ikusi dut alderdi sozialista, ez? Badakilako nundik etoriko zaion galera hori, aurre ikusten zaion galera, gero bakizu sozialistak beti aurre ikusitako baino pixkat gehiago irazten. Ba, batetik azkeneko urte terdi honetan EJarekin dabiltza. Horratik. Batzar nagusietan, eta orduan PNV-ri kontra ezin diote egin horretako. Eta gero bestetik ikusten dut oso Madrilera begira. Oso Madrilen, PSE. Beti referentzia zela hori hartuta eta hemengo kontu identitarioak eta ba, horremeste azpimarratu gabe alde honera. Yeah. Eta zidira eta gainean beste aldera, ez? Eta Blanka Urkelen txio hori oso zen zen, ez? Eta hor nahiko galduta bezala. Dena dela, inkestek iragartzen diotena niri zaila dut, horremeste jaiztea. Horremeste jaiztea. Foru autoizkundetan, ba, hiru herrialdetako emaitzak bilduta 147.000 boto lortu zituzten. Eta orain 9-10 bat dizkiote, 8-9. Horrez esan nahi du 8-9 direla 150.000 boto, eh? Bera ingo du beste 30.000 o 40.000 boto. Bera ingo du oraintxe naiz begiratzen eta normalki foru hauteskundetatik Eusko Legebiltzarreko hauteskundetara horre urte bete, bi urte tarte egon denean, gora egin du. Normalki.
Igual, 20.000 goto gora. Horrengoan, gainera bera egingo aldu, eta gaina foru hauteskundeetan emaitza aldeti nahiko kolpea jasota. Nia, iruditzen zait, hamar hamaikan iruditza logikoa iruditzen zait, baina egia da, Urkullure boto emaile hori, eremu soziologiko horretako boto emailea jendea, erakarri nahi den, mezu aldetik eta gero bere estrategia aldetik estatuarekin. Alde bikotasuna, akordioa, eta PP-ekiko ere, PP-eko boto emaile bat hartu nahian bezala. Nabarmena da. Bueno, igandean ikusiko dugu, zer hartazen den. Egin ez duguna da, porrarik, erredakzioan. Euskal Herrian zila bat egin dira, eta... Asmatuko du baten batek, asmatzen badu, eta ari, zorionak, eta ez denekoitz. Hora, aztelenean zerekin topoiken dago.